Mari Deion taldearen sortzaileetakoa dugu, Jokin Oregi, 30 urte baino gehiago oholtzan, arte eszenikoetan lanean, eta orain, gainera esan dezakegu, oholtzan ikusi zaitugula, azken ikuskizunean, aspaldiko partez. Aupa. Aupa, kaixo. Bueno, estreinatu berri duzue, duela ez asko, Ama deituriko ikuskizuna, eta aipatu dudan bezala, zuzendaritzan ibili bazara ere, oholtzan ere ikusi zaitugu oraingo honetan. Bai, egia esan, neukan gogua egiteko lako zerbait. Karo, niri gertatu zitzaidan, orain dela urte asko, konturatu nitzala, sekulako beldurrak eta pasatzen nitugala, izu ikarak pasatzen nituan oholtza gainean. Bai, oso txarto pasatzen egon, paniko eszenikoa, ez da? Eta horren harira, hasi nintzen, nire buru ere kanpoan ikusten, eta hasi nintzen. Egia esan, ni antzerki gintzen eta sartu nintzen historia kontatzea gustatzen zitzaidalako. Hau da, ez neukan buruan aktore izatea. Gero, eskoletan eta ez dago idazle eskolarik, orain bai kontura jabetu naiz badaudela eta dramaturgia eskolak eta bar, baina gure garaian, antzerkia zezan nipe. Eta seginean, eskola baten, baserriko antzerki eskolan, eta orduan aktore izateko zan, ez? Eta horra sinitzen, baina nik beti ukein eban grina hori. Historio kontatzaile moduan ikusten eban ere burua. Ez zitzaidan oso zaila egin kanpoan geratze hori. Historia kontatzearena, zer ikusia ere dauka, izatez ere kasetaria zara, ez? Bai, bueno... Ez dakit... Bentsa gure ez jakintasuna, Plasentziakoa naiz ni, Soraluzekua, Gipuzkoakoa, eta zein zan orduko garai hartako ez jakintasuna eran neukana, ez da? Nik orain jakin izan baneu, garai hartan, jakin izan baneu, Madrilen, Bartzelona, zerela eskolak eta dramaturgia eskolak eta joango nintzateke itxu-itxuan, ez da gita usarteko nintzateke, baina, bai, kontua da, nik zerekin lotzen eban idaztearen kontu hori, eta horretiaz behi idazlanekin, sariren bat irabasita ere bai, eta zerekin lotzen nuen, kasetaritzarekin. Kasetariak idazten dute, eta danerakoak daude, eta gero segiduan jabetu nintzen, haura beste alor bat zala, eta beste adar bat, baina, ez dakat damurik. 5 urteak egin genituen, anak eta biok, eta ez dakat damurik. Ez dakat, mundu ikuskera zabalago bat eta izateko, eta gai asko jorratzen dialako, nahiko karrera generalista da, ez da? Hori da, ekonomia, soziologia, historia, euskara, zuzenbide. Eta apurtxo bat horrek danak ikutze horrek, nik uste laguntzen zaitula pixkat mundua eta kokatzen, eta zu mundu horretan. Kontua kontu, antzerkiaz jardungo dugu. Aipatu dugu, Mari Deionek Ama deituriko ikuskizuna estreinatu duela asko. Antzeslan, zaintzaren inguruan, konta iguzu gogortxua egin da, unkigarri aldi berean, gai potoloa jorratzen du, antzeslan handia da ere. Bai, 7 lagun gaude oholtzan gainean. Begira, oso esperientzia berezia izan da, lehen aldia da, helduei zuzendutako lan bat egin dugula. Eta, guk ja inertzia batzuk eta euskan lehendik ere, guk orain arte egin ditugun lan guztiak izan dira aurrei zuzendutakoak, gero familia osoari zuzendutakoak. Orain ostera, hasi gara, helduei, egin dugu helduei zuzendutako gauza bat egiten, ez? Egin dugu. Prozesuan berebiziko eragina izan du maskararen aukeraketak. Maskara berezi erabili dugu, maskara 0 deitu diogu, ez dalako neutroa, neutrotik aratago doan zerbait da. Ez dauka ez, ez dauka... Begien, sudurran... Bizatasun zantzurik, ez da? Ez dauka ez begirik, ez sudurrik, ez ahorik. Eta horrek erabat baldintzatu du kontatzeko era. Zuek hautatu duzue horrelako maskara erabiltzea. Bai, nik buruan neukan. Aurretiaz egindakoa ginean maskarekin lan, eta nik esaten nuen, kendu digu ahotsa gure lanei eta hitzik gabe egiten dugulako, eta hor magiatxo bat sortzen da. Antzerki artifiziosoa da berez, baina kentzen badiozu hitza artifiziosoagoa bihurtzen duzu. Eta hala ere, hor badago egia bat,
Gero, maskara jartzen badiozu eta zurrundu egiten badiozu aurpegiera, orduan, oraindik ere, mantentzen da magia bat, eta hor badago... Beste hizkuntza bat sortzen da. Beste uniberso bat sortzen da. Eta, orduan esan nion ere buruari, eta aurpegi horri, maskara horri, gizatasun izpi guztiak edo, zantzu guztiak, kenduta zer gertatuko litzateke. Eta gertatuko litzateke, gertatu dena gure obran, ezta? Horrek baldintzatu duela jokatzeko modua, zelan kontatu, hor gertatu da objektu bihurtu garala, objektu eta subjektuaren arteko etengabeko jolas bat dagola, obran zehar, eta, karo, hori zaintzaz hitz egiteko eta zartzaroaz hitz egiteko, objektu horiei buruz hitz egiteko, eta uste dugu simbolikoki ere bazuela indarra. Eta hortik abiatu gara, itxu-itxuan. Eta bai, itxu-itxuan dinot, ez dakit konturatzen ari ginen zer gertatzen ari zen hor, ezta? Eta jente batzendako izan da oso gogorra hortik kontatu izatea. Beste batzuendako adibidez, izan da sekulako deskubrimendua, eta segurazki maskara zer hori lekuren baten agertuko da berriro. Gero hori beste, edo niri asko gustatzen zitzaidana, edo beste elementu bat gehitu alzaiona da protagonista margolaria dela ere, ez? Eta hor badu ere beste presentzia handi bat, ez? Margoak, margoak. Bai, azken finean horren inguruan ere hausnarketa egindakoa gara, eta azken finean antzerkia hori da, plano bakarra da, ezta? Nahiz eta mugimendu egon, baina esan nahi dut hor ez da hola realizaziorik, ezta? Hor da, ikuslea kokatu den tokitik ikusten duen, eta kuadro bat izango balitz moduan, ez? Eta guk objektu eta subjektu dantza horretan, esan genuen, margolaria ere izan zeikian gizon hau, eta margotzen duena zer da? Oholtzan ikusten duguna, ez mihisian ikusten duguna, mihisia berez zuri geratzen da, ez dugu margotzen, baina simbolikoki keinu egiten dugu, eta bien bitartean, kanpoan gertatzen den hori da kuadroan agertu beharko litzatekeena. Argi zen aukaten Mari de Jonetik gaiari jorratu nahi zenutela, zaintza, maitasuna... Hain pilpilean dagoen gaia da ere, ez? Pilpilean dago gizartean eta pilpilean dago gure bizitzetan. Ja, 50 urtetik gora indakuak gara, eta hortxe ari gara buru belarri. Inguruan, oso gertu eta inguruan dakauz alako beharrak eta premiak. Eta, nun kokatzen gaituen, ez da gure buruari galdetu nahi genion. Eta gizarteari ere bai, ez? Gure gizarte kidei ere galdetu zertan ari gara. Hitz egingo dugu honetaz, merezi du hitz egitea honetaz, hausnarketa bat egitea, badakigu gogorra dela, ez dugu nahi izan holako gauza ederra ero ideal bat aurkeztu. Ez baditu bere momentu gogorrak antzeslanak, bizitzak dituen moduan, ez? Hori da, eta bizitza beti da gogorragoa, eta beti da gehiago edo zertan, ez? Guk lagin bat utzi nahi izan dugu, eta azken finean hor bat zegoen azpititulo bat, edertasun latza, laztasun horretan ero egoera latz horretan badago edertasunaren zantzua, agertzen da, hor aztarnaren bat, eta nik beti pentsatu izan dut, edertasun agertzen den tokietan sikiera badagoela esperantzarako toki bat. Eta, gogortasun horretan, itxaropen horrek edertu egiten du, gure arazoa ikusteko modua. Mari de Jonen azken ikuskizuna da ama, baina oraindik ere aurreko batzuk ere basabiltzate taularatzen. Nola gogoratzen duzu Jokin Mari de Jonen hasiera? Jakingo bazenu, hasi ginen Mikel Martinezek utzitako garaje baten,
trastos beteta eta hutsez betetako garaje baten, Ana Reyes Moleres eta neu. Bigarren umea eukita, Anak esan zidan, jokin zergatik ez dugu zerbait elkarrekin egiten, bera Markelinen ibilitakoa zen, ni maskaradan, nik gorakadakin eta egindako lan batzuk ere bazian umeentzako, eta Ana bere mundu horretatik zetorren, eta orduan esan zidan, zergatik ez dugu zerbait egiten elkarrekin, 38 urte genituen, ez ginen umemoko batzuk, ni gaina telebistarako lanean, pausokan, eta bar. Eta benga, eta hasi ginen, probatze aldera, eta gero Reyesek utzi behar izan zuen, telebistarako hartu zutelako, eta haren ordez Javier Renovales hartu zen, eta hola bukatu genuen, eta obra horrekin, garaje baten, egindako obra horrekin, joan ginen fetenera, eta lehen... Alabatxo izan zen? Ez, zer duzu negarrez Mari. Hori da. Zer duzu negarrez Mari. Eta arekin, lehen sarea jaso genuenan, eta han hasi zen, orain hartzeko, etenik gabeko ibilbide hau. Eta hasieratik bazen eukaten argi testua, alde batera utziko zenutela historia kontatzeko? Garbi, autu, obra honetan bai, lehenengo horretan bai, zergatik. Ana zetorrelako mundu horretatik, Markelinekin eta lan egindakoa zen, eta hitzik gabetan. Nik ikusten dituen haien lanak, eta deigarriak egiten zitzaizkidan, eta esaten nuen, ze erronka polita izango litzateke niretzat ere bai, ez da. Ze ordura arte, eta arrazkera ere... Zuk idatzi nahi zenuela. Nik idatzi egiten dituen, baina, azken finean testua badago, historio badago, eta... Bai, hasiera bat, bukaera bat, eta publikoak oso ondo ulertzen du. Bai. Eta hori ere ez pentsa, baina hor badago dramaturgia lan bat, eta hor ondo arilkatu beharreko eszenak eta lotu beharreko eszenak eta daude, eta bai, hala izan zen. Eta nik uste dut, gero ondorengo zerape izan zirela, aurrekoan arrakastak pizza baldintzatuta. Eta orduan, bigarren etorri zen, hirugarrenarekin ere irabazi genuen lehen saria, gero bosgarrena izan zen Amur eta horrekin ere bai, eta hor, sartu ginen bide horretan. Bai, ez, feten, zuentzako oso kultura izan behar duela, ez? Gijonen egiten den aurren, jaialdi hori, azoka erraldoi hori, hor, behin baino gehiagotan irabazi izan duzuelako, baina maksari bat ere baduzu, eh? Bai, Amurrekin 2017. Zpian, ez? Hori da. Eta gero horren ostean, sari nazionala ere jaso genuen, 2018an, taldea sortu 10 urtera, oso harinegi, akaso. Baina igual, ikusten zuten ja edadekua ginala, eta hone lehen emotia hobe. Lako ibilbide baten ere sariak ongi etorriak izango dira, ez? Gu lehenagotik ibilitakoa ginen, jenteak ezagutzen gintuen nolabait, nahiz eta Mari Deionen alkarrekin ez egon orain dei, baina Ana Markelinean eta ni neu beste lan batzuk eginda, beste konpainia batzuetan, eta maskaradan, gero tarteanen, gero gorakadan ere bai, ibilbidea ez dela hasten Mari Deionekin esan nahi dut. Ja, bai. Hitzik gabe, eta gero momentu batean, maskara gehitzen diozue. Bai. Hori ere, beste salto bat. Ez, aipatu dugun maskara zero hori, oraingoa, maskara lana ere egin duzuelako, ez? Bai, autu hori izan zen, batez ere historiak hala eskatzen zuelako. Amurren izan zen, lehen aldiz maskara erabiltze hori. Eta zergatik, aurrak agertzen zirelako. Aurrak eta gero agureak, zaharrak agertuko ziren, ezta? Eta ordua, esan genuen, zela egingo dugu hau. Gu umetuko gara, gure aktoreak umetu eta ez dakiz zer, maskararen bidez egingo dugu. Eta erantzuna oso zera izan zen, maskara erabiliko dugu. Eta ez dakat damurik, horrek sartu gintuen, beste uniberso berri batek, egia esan, lan egin behar izan genuen, Pablo Ibarluzeakin lan egin genuen, eta gero, nik ere, nire kabuz egin nuen beste zer bat, ikastaro bat, Deiabukoekin, Miren Alcalá eta Ainara Gurrutxaga eta talde horrekin. Eta, egin genituen lanak, ez da erreza, ez da derrepentian esan, maskara erabiliko dugu eta kitxo ez, maskarak
eskatzen du beste kontatzeko modu bat, beste lenguaia bat da, eta hor arautxo batzu badaude ikasi beharrekoak, eta zeure ganatu beharrekoak, ulertu beharrekoak. Eta aurrera egin genuen. Gero etorri zan izar, eta gero hizkuntza ere ikilik-mikilik-kliken hitza bat zegoan, ipuin bat zan, eta... Bai, nik uste dut hor gertatzen zaigula guri, nolabait beti hautsi nahi dugula dinamika bat, esarrita dagoen dinamika bat. Bizkat, eroso sentitzen hasten garenean, gure buruari esaten diogu, kontuz, guztion edozertan, egiten dugun edozertan, joera beti da beheranzkoa. Publikoaren arreta ere beheranzkoa da. Horregatik historioak gero eta interesgarriagoak izan behar dira. Arreta mantentzeko. Claro, jakina. Hor beheruntz doan arreta hori, kurba hori beherazkoa, goruntz egin beharko duzu, nahi ez baduzu, hortik bere ibili, ez? Batzutan ez da lortzen altxatzea publikoaren arreta, beste batzuetan bai. Baina enpresen, konpainien, edozein egitasmoren ibilbidean ere joera beheranzkoa da. Eta zuk egin aldituzu sortziko 10 nota duten obrak, baina berdin egiten baduzu, nahiz eta oso nahi izan, 3. eta 4. Oso nahi izan, ez bada aurrekoak baino hobea. Baina hobeagoa edo diferentea. Eta nahiz eta beste batzuk egiten dutena baino hobea izan, baina zurea da kontatzen duena. Eta hori argi eduki behar da. Eta hor 10 esan dut, baina 7 horretan geratuko gara. Baina beheranzkoa izango da joera. Orduan hor, zure burua behartu egin behar duzu pixkat aldatzera. Hor, badago abesti bat, Silvio Rodríguez kantatzen zuena, sigan exigiéndome cada vez más hasta poder seguir o reventar. Hortxe gabez, errebentatu beharrean. Azkenean, dinamika hori aldatu nahi hori, eta ez dakiz zer, eta... Baina, eta kasi 2 urtean behin zerbait berria eskaini behar duzu, edo sortu behar duzu. Bai. Eta hori ere, ematen du denbora asko dela, baina ez da horren beste. Ez da, batez ere, gero 2 urte horietan gauza asko egiten ditugulako, eta handik eta ona ari garalako, batera eta bestera, eta zentratuta egotea, eta horretan bakarrik egotea, eta ez da erreza, baina beharrezkoa da. Nik gero eta argiago dut denbora behar dela. Gauzak lan ondo egiteko, tajuz egiteko, eta zentzuz egiteko. Eta etekin handiena etaratzeko egiten ari zaren horri, ez? Ze bestela igarri egiten da. Eta hori, ikusleak ere igartzen du, eta azkenean desafekzio bat sortzen da, ezta? Presak egindako lanek eta estimu gutxi dute, ze azken finean gutxi estimatzen duzu hartzailea, ezta? Eta helarazten diozun mezua hori da, ez dakat denborarik zuretako. Bizi izan dugun egoerak eragina izan du ere, sortzerako orduan, eta... Hombre... Ez da irelako 2 urte normalak izan, inondik inora. Ez dakit ez otedan bizkorregi horri erantzun zentzuzko bat emateko. Zen nik uste dut oraindik ere nebulosa horretan eta xok horretan ari garala. Oraindik atera berri esaten dugu, baina ez dakit noiz ateratko garan erabat hain txokantea izan den egoera honetatik, eta hain traumatikoa izan den egoera honetatik. Eragina izan duela? Jakina eragina izan duela. Ez dakigu zein eragin izango duen, bai individualki edo kolektiboki, baina eragina izango duela bai. Hizkuntzarik gabe aritzeak, beste ate batzuk ere zabaltzen daizkizu, Mari de Jonek asko bidaiatzen du esaterako, ez? Eta aukera daukazue beste jaialdi askotan parte hartzeko. Bai, orain adibidez, urrian egongo gara aurretiaz joatekoa ginen, 2020an joatekoa ginen, eta eten zen, baina Kolonbiara goaz, eta Manizalesen egongo gara, Medellinen eta Bogotan egingo ditugu emanaldiak Amurrekin. Eta bai, Frantzian ere ari gara,
Amurrekin, eta azkenengo lanak ere han ensaiatzeko aukera izan dugu, erresidentziak eta egin ditugu. Bai, beti uki dugu, azken finan hori da, hitzik gabe izatekeran, aukera duzu, edonora joateko, Txinatik ere deikari jakuz. Bueno, zertan dago Kibubu? Bueno, orain... Kibubu ere da, Mari Bellonen beste antzeslan kutxunetako bat, ez? Bai, arekin, sarri joan ginen Txinara. Bai, horregaitik aldetu dut. Bueno, Txinan gertatzen, horrek programa berezi bateko mamia eskaintzen du gai horrek, Txinakoak. Alucinantea da, zer gertatzen ari dan. Baina eskatu ari dira amengo lanak. Europakoak eta mendebaldekoak. Hemen sortutako historiak. Bai, hemen sortutako historiak geroan errepikatzeko eta bar. Zuek asmatu eta guk egingo ditugu, eta Madrildar ezagun batzu ditut horretatik bizitirenak. Hau da, propio Txinakoentzat obrak montatzen. Eurak asmatzen dituzte, eurak antolatzen dituzte hemen, eta gero Txinara doaz, eta hangoei erakutsi, hango aktorekin eta geratzen dira. Eta gure kasuan, ni ere, gu hasi ginenean... Zuek joan egin zineten, zuek anjira egitera. Bai, gure taldean egon zen, 5 aldiz, 5 hilabete, urtean birritan eta horrela, eta han birak egiten oso gogorrak, egoera oso gogorretan, eta ginen... Bai, ematen du oso polita geratzen dena, baina... Oso gogorra. Goguan, ez dakatazteko nola itzuli ziren lehenengo jiratik. Lehenengo bira horretatik, etorri ziren, baina argal, osasuntxu, oso ondo jate omen zuten, eta dana egositako kontuak, eta bueno, oso garbi, baina... Neka inda, eta kilop mordoa galduta eta... Eta orain, okerrezpan abil, hemen kontatu zenidan, Kibubu han egiten ari dira ere, ez? Ez. Hori da, guk aukera hori eskaini genien, eta ez zuten garbi ikusi, nahiago zuten gu joate bertara, eta bar. Baina gero jakin dut, horregatik esan dizut, gero jakin dut badaudela batzuk, ja horri egiten hasi direnak. Hau da, amengo obrak erosi han egin alizateko. Kuriosoa, deigarria, ez? Bai, ez dakit zer gertatzen ari den, baina nik uste dut hor saren bidez, ez dakit. Eta hor badagoela klase ertain bat oso indartsua eta dirua manejatzen hasi direnak, eta Europara begira da, zenak hona etortzen dena turista moduan, euren umeek eta nahi dute, euren aurrako lehako gauzak ikusi nahi dute, eta ez dakit horti doan, ez dakit zer dan, ez dakit idealizatuta duten mendebaldea, ez dakit zer gertatzen ari den, baina deigarria da, ze Europa osoko taldea joaten dira ara. Bai. Bueno, kuriosoa hori ere, ez, bizitzea. Bueno, une honetan, Amor aipatu duzu, Amorrekin basabiltzate, Kimili-Mikiliklik ere, pizka batzuk oraindik ere egiten dituzue izar ere, ez? Eta Ama. Ama baita ere, ez? Aipatu dugun bezala, hor ikusten zaitugu berriro ere holtzan. Nola joan da? Gozatu duzu? Bai. Ez nekien gai izango oten nintzen, ensaiotan ari nintzen eta gustora nengoen, baina nik beti esaten gero, ordezkoren batik jarriko dut. Estrenu eguna datorrenean, hurbiltzen denean, baten bat izango diotzu, egizun ere lana mesedez, eta... Baina etzen gertatu, eta gustora hasi nintzen, eta gustora ari naiz. Bai, oso pozik, eta nik uste dut, ez dakit bueltatuko naizen, urrengo lanetan eta berriro ere, holtza utzi egingo dut. Ez beldurragatik, kasu honetan, konturatu naizenelako oso importantea dela, kanpo begirada hori ez galtzea. Barruan zaudenean, ez dakazu begirada hori. Baina eduki duzu laguntza, ez? Zu ibilizara ere, ez? Pizka kanpoan, barruan ere, baina kanpo begirada ere izan duzu, ez? Batez ere, Anak kasu honetan ez du parte hartu, nire bikotekidea da, eta Mari Deion sortu zuenetakoa, kanpoan egon geratu da kasu honetan, eta gainera eduki dugu Pablo Messies, zuzendari argentinarraren laguntza, kanpo begirada hori egiteko, ez noizbenka gurekin egote zen, eta igual aste bateko eta lanak eta egiten dituen arekin, eta horrela lan egin dugu, oso gustora, asko ikasi dugu, eta zentzu horretan oso pozik. Baina
dana ezin da. Mundu honetan dana ezin da. Eta jakin egin behar da aukeratzen, eta bueno, egin deigun ondo gauza bat, eta... Horrek esan nahi du hurrengoan, atzekaldean ikusiko zaitugula? Bai, ez nazuela ikusiko. Bueno. Baina, bueno, nire lana behintzat hor ikusgai egongo dela. Kontatu aldi guzu, zer daukazuen eskutartean Mari Deion? Bai, orain, lehen hautik ere bageneukan hori, eta oso egitasmo netako pizgarria dana eta ilusioz betetzen nauena. Bai, bizi poz bat ematen dit, bai, gauza berria dalako eta dantza ikuskizun bat egingo dugu dos kolektibokoekin, Eba Guerrero, dantza taldearekin, aurreentzako, familia osabizuzunetako dantza garaikide, dantza antzerki garaikide ikuskizun bat. Esna. Esna deituko da. Eta horrekin hasiko gara berehala. Eta otsailaren 5ean estreinatuko dugu. Bueno, datarekin eta dana, Barakaldo antzokian. Bai. Bueno, bazain geratuko gara esna hori ikusteko. Jokin, eskerrik asko tartetxo hau guri eskaini izanagaitik. Mila esker zuei. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txak!